Eguzkia lagun izan dute gaur mendizaleek Aralarko santutegira bidean. Eguzkia bai, baina garai honetan ohikoa den elurraren arrastorik bat ere ez. Mendigoizaleen egun handia urtero ospatzen da hemen Aralargo santutegian Eguberri aurreko igandean eta gaur besteak beste eguraldia izan da protagonistetako bat. Pasaden urtean kriston elurra zegoen hemen eta aurten elurrik ez. Ez da ohikoa, garai honetan ez elurrik ez egotea. 15 urte dara mozkit etortzen da esaten nuena, aurten lehenengo urtea elurrik ez dagoela San Miguelan. Gaur bizka bat zozoa dago, politagoa da elurrarekin. Festa handia gaurkoa, baina baita oroitzapen eguna ere, hildako mendizaleak gogoratzeko unea baita. Askorentzat urteko mendi denboraldia isteko eguna da gainera. Urte guztien elkartu ez gan, ezautzen gan, elkartu ez gan jendiekin elkartu, pues urte guziko kontu be kontatu. Egun berezia eta urteari bukaera ondo emateko, aprobetxatzen dugu. Eguneko plana betikoa goizean goizeko ibilaldiaren ondoren berotzeko hamaiketakoa eta musika. Musika izaten da, gero pixka emate behotzen baza pixka dantzatu. Eta urtengo festa berezia izan bada 2015koa are gehiago. Orduan Mendigoizaleen egun handiak 50 urte beteko baitu.